danoi. Hasieria emango dixeu 2026ko uztaileko 20ko osoko bilkuriai. Gai zerrendan 8 punto ditugu erregu galdera barne. Lehenengo galderia puntua barka, ondorengo aktaren onespena, ekainak 25ko izango neuke. Udalbatzan ohiko bilkurako akta 24 jartzeu, baina 25koa uste dela, ezta? Zehose jasotzeko, aldatzeko, Jon, Inigo? Nik hor bakarrikan gauzatxo bat, aktan jasotzen, ez dakitxe karriretan, jartzen deu nire hitzetan, eta izanoan, nire akatza izan zala ez informatzia, da jasotzen dugu hori, baina emateu udalak zakixala oandala 5 hilabetetiko, eta hori gertauzan aste azken baten, udala jakintzoan astelenian, da niri izan ziren aste artean. Euskan nahiko neuke, zebai hori esanoan, nahiko neuke igual horixe gehitzia. Ze hori irakurritxa emateu, udalak hainbeste denboran jakindoala eta izeztu alain. Horixe. Bale, aurra ingo dugu orduan. Bale, bigarren puntuan, udaleko erabakitak kudeaketaren berri ematia. Bueno, dakau, ekaineko alkate, irigintza eta jendarte alorreko ebazpenak. Alkate bazpenetan 100 batetikan 150 batean, irigintzakuak 57 52 eta ongizatekuak 50tikan 82. Ez dakitxe azalpen emato, hemen, Jon, Inigo, ez, aurre ingo deu, bale. Udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza puntu hontan, nahiko neuke aitxatu, bueno, nik 2 gai dakat, igual bestiak gero zeo zeukiko ezue, Uztailak 9an euki gendun Portuko Udal Kontseilua, hementxe, eta bueno, gai nausixak hor bertan landu zianak izan zian 2, batetikan dikeko obria eta bestetikan kofraizarra. Beste gauzatxo batzuk ere, aipatuko itxutenak, baina bueno, hola nausixenak horretxe bisak. Dikeko obrien arira, Portuko zuzendaritza komentauzoan lizitazioan 3 enpresa aurkeztu diala, eta oantxe momentuan hori dauala. Sobre irekiera gelditxuta dauala, Mutrikuko naturtaldiak errekurtzoa jarri zoalako, eta gaixa oantxe momentuan KAON kontratuen inguruko errekurtzoan administrazio organuan, bueno, erderaz oarken, igual hola hobeto ezautzen deulako danok, oarken daualako orduan. Hasiera baten, aspaldi baten esan gendun, kalbaixoak eta gero hasiko ziala obrak, orduan oan ja ez dakigu noiz hasiko dian, ez dakigu rekurso hori noiz ebatziko dan, da zela ebatziko dan, orduan, bueno, momentuz hor gelditzen da. Geroko fraizarren obran arira, lizitazioa jende aurrean do, eta uztailak 21an amaitzen da epia, aurkezteko, eta gero 10 hilabeteko obrak egongo diala. 2027ko bukaerako espero deuela amaitxuta egotia obria. Eta, bueno, bestetan esan izan deun bezala, bada pixkat lehentzauana, ez da, horra ikusten da hor. Behian tabernia eta jatetxe bat, lehenengo pizuan bentalekua jarriko da, eta beste gune txiki bat gelditzuko da ere oandikan ez dakala zehaztuta erabileria. Lehen zauan beste espazio txiki bat ere jatetxiak erabiltzen zoana, eta hori ere jatetxia eskainiko isue, eta terrazan erabileria ere bai, eta gero bigarren pizuan, ongo dia ekapeko eta Portoseko bertako buleguak, ze badakizu ertengo deuela gaur egungo gunetikan, akuakultura eskoliai eskaintzeko, eta beurak etorriko dia kofraizarrea. Orduan, hor gero tabernia eta jatetxian ustiapena ere jaurlaritzai tokatzezako esleitzia, eta bueno, hor eskatu gendunia esleipen hori altzan obrakin batea esleitzu geroa, osea, obrak amaitxu tandik berriz aztia esleipenakin eta asko luzatuko zoalako azkenian kudeak eta bueno, printzipioz ez zegoen ezetzik esan eta izan zaikela, hola gelditzu ginen. Gero plan berezixa ere, Portuko plan berezixakin hasteko 2027an aurrekontuetan sartuko zeuela, asmo hori agertu zeuen. Gero gure aldetikan eskaera batzuk egin gendu zen, Arrauntaldeko traineria gordetzeko gune bat, Moia Berriko eskaierak konpontzeko eta hor txabola aurrian dauan soladura ere konpontzeko. Horrek izan zian, tratatu gendu zenak igual beste zehose, aztu bazat? Bai. Bai, hor ere eskairien zana zen, lamina. Urlamina, bai, egisa. Bai, hori azkenian ikusten duna da gune hori ere humanizatuen zala.
galdetuen sakon, bai, dikia doan bertan, bukatzio finikitatze daken proiektu hortan, bai, ingurua ere aber urbanizatuko zegoen, eta proiektu hortan ere hori kontemplauta da. Orduan, hasiera baten aurre ikusten dian, raja, zulo horrek, bat ikuazenak plaiatikan badike arte, hori ere konpunduen geue, eta ero eskaera bat esan zanazan, urlamia, hor arribotia dagoena, pasabide bat etxio, eskaeta batzuk etxia, bara aldamenea igerixan etxea juteko gozioako. Orduan horren aurrien, ezetza ez zegoen esan, aztertuko zegoela. Vale. Eta beste gaixa, aipatu nahi noana, gaur eukideu Richard Dexenten kexak, Azkiaga eremuko obra diala eta ez diala, hautz pilua horrautzen dela eta atzeko etxeta itxuraz hautz Dexente dijoala. Promotoriakin jarri garremanetan, desan digu, beste pare bat eguneko lana aurra ikusten deuela, igual bixar ere amaitxuko deuela, baina bixarro etzi amaitxuko deuela, badabiltzela mangeriakin, aldan eta hautz gitxien arrotzeko, baina hortxe, jarraitzuko dugu pixkat gaixakin eta, espero deu lastea amaitzia eta bitxartean gainean egongo gea. Beste inok, zeo zen? Atzalde hon da noi, ni bakarrikan gogorarazteko da noi, dana jakingo dugu, baina malenak datu zela, bixar azten diala, ja gaur barakagu egitarauan gauzatxo batzuk, eta pixkat, hemendikan mezua, jaixak ondo pasatzeko, beti errespetatzen elkar, giro honian, eraso eta indarkeri danan kontra agertu behar gehala, eta horre danak salatun behar diala, eta danon arduri dala pixkat jai seguru batzuk eta atseginak eta askiak eukitzia. Orduan, beste gabe, ondo pasatu danok malenak. Beste inok? Ez, aurre. 3. puntuan, etxez-etxeko zerbitzuaren lizitazio espedientearen onarpena. Nahiko labur etxen deten. Badakizue gizarte zerbitzuen mapak zehazten doala etxez-etxeko laguntza zerbitzua udalan eskumenekoa dela. Eta, zerbitzu hau labur bilduz, ez gaitxasun o menpekotasun bat daken pertsonei beuren egunerokotasunean laguntzeko zerbitzua da. Azken urtietan, zerbitzua jasotzen deuen pertsona kopuru asko altzau da, eta hastian eskaini bihartzakuen orduak ere asko altzau dira. Danok nahi deu etxian alik eta urte geixen egon, eta hortako argi dakau, olako zerbitzuetan udalak bihardian inbertzioak egin behar ditxula. 2013an ateazan azken aldiz zerbitzu honen lizitazioa. Ordutik saiakerak egin izan dira, baina, arrazoi desberdina itxio ez deue aurrea egin, eta oanguan, 2024ko bukaeran, hasi ginen gaixakin, baina oanguan, zerbitzu ematen deuen enpresako langileak, beuren ordezkari sindikalakin etorri zian, lizitatu aurretik hitzarmen bat sinatzeko biharra erakusten. Argi utzi nahi dut, hitzarmen hori ez doala udalak sinatu behar. Langilea eta enpresien arteko hitzarmen bat da. Eta argi utzi nahi dut ere, ez diala udaleko langileak. Kanpo enpresa batenak dia langileak. Hori zatet, ezpane, ez detelako nahi gero ize gaizki ulertzeik. Badakizue sektore hau, zaintza sektoria, sektore feminizatua eta prekarizatua dauala, dala, eta hasieratik jarri genduen borondatia, langile hauen lan baldintzak eta soldatak duintzeko. Arrezkeo ez da erraza izan bidia, eta badakitxe langileak aspalditxik dozela honen zain. Gaixe askotan tratau izan dugu ongizate batzordian. Gaur onartuko ditugun plieguetan jasotzen dira hitzarmen hortan, eta berriz esango dut, langileak enpresiakin sinatu bihar deuen hitzarmen hortan jasoko dian baldintzak. Gu konprometitxu gea pliegotan jasoko ditugula, baldintza berrixak, eta baliabide ekonomikoak jarriko ditugula, gero beuren artean hitzarmen hori sinatu alizateko. Lehen aipatu duten bezala, helburua da pertsonak beuren etxean bizitzen jarrai izatea sustatzia, mendekotasun, zaurgarritxasun edo bakardade egoerak prebenitzia eta familia naiz komunitate laguntzak osatzia. Udalak zerbitzuaren zuzendaritza, gainbegiratzia eta kontrola bere gain mantentzen ditu,
Esleipedun enpresak berriz, langileen antolaketa eta kudeaketa bere gain hartzen ditu. 4 urtetako esleitzuko da, 2+1+1, eta aurrekontua 2.196.000 eurokoa izango da. Baina argi dakau, zerbitzu hontan benetako inbertsioak egin behar diala, bai erabiltzaileen baldintza egokixak mantentzeko, baita langileen lan baldintzak hobetzeko ere. 4 urtetan izango denez, urtero 525.000 euro jarri beharko dira, baina sarrerak ere aipatu behar ditut, naiz eta plieguakin zer ikusik eukiez. Gipuzkoako Foru Aldundiarekin hitzarmena sinatuta dakau, eta bertatik urtean 72.000 euroko sarrerak izaten ditugu. Eta erabiltzailea beurak ere orduko, beuren diru sarreran arabera, zerbitzua ordaindu etxegoa. Batzuk ordua 50 zentimo, beste batzuk gutxio, eta beste batzuk aldiz topia, 18 euro. Guztira kopuru estimatua 77.000 euro. Beraz, urtean 150.000 euroko diru sarrerak aurra ikusten dira. Pleguetan ateako dian orduak 15.500 izango dira. Kopuru honek gure teknikarixak emandako datuetatik atea dira. Urtearen arabera 14.500, 14.800 ordu eskaintzen dialako. Eta 15.000 arteko boltza bat utzi nahi izan dugu, ezpane, inoraz gelditzeko zerbitzu hori gabe. Eta hortikan, beste 500 ordu izango dira, enpresa eta erabiltzaileen arteko koordinazio zuzena eoteko, hola gure gizarte langileak ere, gizarte langileen karga gitxitsu egingo da. Zeoain arte koordinazio dana gizarte langileak etxen zeuen. Eta bertako langile bat ezin baldin bazan etorri zerbitzua ematea, enpresiak deitzen zoan udalea, eta udalak deitzen zion erabiltzailea onuradunai. Orduan, 500 ordu horrekin nahi deuna da komunikazioa zuzena izatia, eta hor tartean izez galtzia. Plieguak kontratu bat ezartzen dugu, non udalak zerbitzuaren kontrola mantentzen doan, eta benetan emandako arreta orduak baino ez ditun ordaintzen. Aldiz, enpresa esleipendunak bere gain hartzen ditu etxeaz etxeko laguntza zerbitzu emateko biharrezkoa dian antolaketa, langileak, koordinazioa eta gaineko kostudanak. Gure plieguak Europar Batasuneko aldizkari ofizialian publikatu behar dira, kopuru handixetan gabiltzelako eta sara kontratu bat izango da, hau da, regulazio harmonizatuko kontratua. Zehose, Jon, ez dakitxoz ondo azaldu nahien? Bai, ez, bakarrik esan Maurixen, aspalditzekan pendiente dagoan gai badala, urteak legislatura bajun besti etorri eta hor do pendiente, garbik eta kontratua bezala, junda sekulatatzen ez dien kontratu horiek dira, beti prorrogakin gabiltzenak, eta hau behin baino guztan aipatu izan dugu, eta guk ere esan izan dugu, bereziki sektore hau, etxez-etxeko langileen, lanetan aritzen dian langileen, baldintzak oso kaskarrak ziala, beste zaintzan, perfil asko doz, baina justo irutzako zaintzan barruan el perfil, kaskarrenak edo baldintza kaskarrenetan honek zozela, orduan, nik uste dut, nik ez guk uste dugu, baldintza honek, hobekuntza honek bai edo bai eman behar diala, eta azpimarratu, esan duzun bezala, hau dela zerbitzu bat garrantzia handikoa, etxez-etxekoa, etxez-etxeko zerbitzuak bermatzen dugu bi gauza bat da, erabiltzailea aldanik eta denbora gehien bere etxean bizitzen jarraitu alizatea, residentzia batea, beste errekurso batzu eta jun biharrenean, normalian jendeak nahi izaten dolako aldanik eta denbora gehien edo albaldin bada bizi guztian bere etxean bizi, eta ez residentzia baten edo ez beste egoitza batzutan, orduan, zerbitzu honek dira, norpea bere etxean bizi alizateko, biharrezkoak dian zerbitzuak. Eta bestetikan, profesional bat etxe partikularra sartze horrek gizarte zerbitzuei ere, informazio kanal bat ere garantizatzen dioz. Etxe baten, ez dakit, adineko pertsona bat, edo danalakoa espaldimado baldintza egokitzetan, edo hori, askotan ez gara enteratzen, eta profesional bat sartzen desun momentuan, gizarte zerbitzuetan bado informazio kanalari, eta esku hartu behar baldin bada, erabakizak hartu behar baldin badia, horrek albideratzen dugu. Orduan, guk guztiz beharrezko ikusten dugu, oso garrantzia handiko zerbitzu bat da, gainea eskaera geruta handixo dana urtez urte, eta badakegu kostu handi badakala, baina udalan kompetentziakoa da, udalak eskaini behar duen zerbitzu bada, eta esan duen bezala, garrantzi handikoa, osakegu alde.
Bai, gu pizkat zuek azaldutako, bai alkatesak eta bai honek azaldutakoekin erabat ados gaude. Osea, oso kontziente gara zer nolako garrantzia daukan zerbitzu honek, nahiz eta kostu altu eduki, kostu honi aurrein behartzako. Orain momentu honetan udalari sama handia suposatzen dio, behar bada etorkizunen gauzak gehiago oreka daitezke. Baina, bueno, zerbitzu bermatzea, aipatu duzu, ezinbestekotasun horren arrazoiak eta konpartitzen ditugu erabat. Beraz, gure aldekotasun total. Oso ondo, eskerrik asko, Bixoi. Bueno, bozketa jongo gea. Etxez etxeko zerbitzuaren lizitazio espedientearen onarpenaren aldeko bozkak. Hau batez. Bale, aurra ingo deu, 4. puntua eta 5. dia pixkat berri ematia. Ez dugu bozkatu behar. Orban 4. Donostiako lehenengo epaitegiak kalte ordain batzuen inguruko 124/2026ko prozedura laburtuaren ebazpenaren berri ematia. Bueno, aseguru etxe batek auzi errekurtsoa aurkeztu zuen Mutrikuko udalan kontra kalte ordain batzuen inguruan, baina bueno, prozeduria amaitsutzat ematen da. Mutrikuko udalak aseguru etxe horrekin erreklamazioa onartu eta bete doalako. Orduan epaitegiak prozesua bukatutzat jo eta espedientia artxibatzeko agindu deu eta ez dio alderdi bakar bati ere kostuak ordaintzea kondenatu. Hori 4. Eta 5. Donostiako lehenengo epaitegiak udalaren isiltasun administratiboaren aurkako 376/2024 EDG prozedura arrunta bat 135/2026ko sententzia, Santalenatik eta itxasertzera sarbidea udalaren alde. Bueno, hemen abokatu bulego batek auzi errekurtsoa ere aurkeztu zoan Mutrikuko udalaren kontra, udalak ez ziolako erantzun Santa Helenako puntatik itsasoa dijoan sarbide publikoa zabaltzeko indako eskaeriai. Prozeduria aurrera eraman da eta epailean erabakisa hau izan da. Auzia kostaldearen legeak arautzen duen itsas lehorreko jabari publikoari eta itsasorako sarbideari buruzkoa dela. Gai horretan eskumena estatuko administrazioarena dela, ez udalarena. Orduan, udalaren alde indegu. Bueno, 4. puntuak berri eman da, barkau, 6. puntuan, Mutrikuko eskola kiroleko 2026-2029 plan estrategikoa onartzea. Aitor? Bueno, plan estrategikoa. Azkenengo urte hauetan hor gabil garatzen Mutrikuko eskola kiroleko plan estrategikoa. Eta, bueno, plan estrategiko honen helburua Mutrikuko eskola kirola egungo beharretara egokitzea da. Aurre hezkuntza prozesuaren erdigunean jarriz eta herriko eragile guztien arteko lankidetza indartuz. Planak eskola kirola ez du soilik kirol jarduera gisa ulertzen, baizik eta balioak, ohitura osasungarriak eta garapen integrala sustatzeko tresna gisa. Misioa, bizioa eta balioak. Misioa, jarduera fisiko eta kirol hezkuntzarako tresna gisa erabiltzea. Aurre bizi osorako ohitura aktiboak gara ditzaten. Bizioa, aurrak ardatz hartuta, hezkuntza integrala eskaintzea kirola. Euskara, kultura, osasuna eta ingurumenariko errespetua uztartuz. Eta balio nagusiak, inklusioa, berdintasuna, euskara sustapena, lankidetza, gardentasuna, berrikuntza pedagogikoa eta jasangarritasuna. Planaren helburua da Mutrikuko eskola kirola, herriko hezkuntza eta kirol proiektu bateratu bihurtzea. Haur guztiei kalitatezko, inklusiboa eta balioetako oinarritutako kirol esperientzia eskaintzeko. Horretarako, ezinbestekoa izango da, udalaren, ikastetxearen, familien, kirol elkarteen eta gainerako eragileen arteko elkarlana eta etengabeko ebaluazioa. Jon, zehose? Ez, batzortik pasatu da, landu da, osake, bueno, gu ados. Nigo, berdin. Bueno, bozketa jongo gaurban. Mutrikuko eskola kiroleko 2026-2029 plan estrategikoa onartzearen aldeko bozkak. Hau batez, hau ere. Bueno, 7. puntuan akatz txiki bat. Zinegotzi baten ukoa onartzea baino, ez da onartzea berri ematia da.
Estela igual, hemen gelditzen zinean. Bueno, 2 urteko ibilbide baten ondoren, Intza Basterretxeak lagako deu kargua. Ez dakik kontura usan zeuk 2 urte justo diala. 2024ko ustaian 18 hartu zen duen, da, beho, bai. Horixe, 24ko ustaileko osoko bilkuran hartu zendun kargua, da 2 urte gero, amatasuna dala eta ez dala, pixkat lasai bizitzeko, ez da, udalak ematen ditun ardura horretatik pixkat kanpo bizitzeko, erabaki dezu, kargua ustia. Denbora hontan hezkuntza batzorde burua izan zea, eta zeure lana arduraz, konpromisoz eta dedikazioz bete dezu. Egin dezun lanakin eta utzitako ekarpenakin, lasaitasunakin itxiko dezu. Eta pau, eskerrik asko Intza, egindako landan haitxio eta sortirik onena aurrerantzian. Zeuk zeo zen nahi dezu esan. Bai, eskerrik asko danoi, aukera hau izati haitxik. Eskerrik asko mai inguru hontan gozen danoi, eta baita aipatu dezun bezala hezkuntza batzordean parte hartu duen kide guztixai, horren landalan ibili galako. Eta, esan bezala, amatasuna medixo, oain bizkate baztertuko nahi, baina, seguru noi danokin topengo detela herri gintzan, eta horrea bida ere, elkarrekin ikusiko gala, eta elkarrekin ere, lanengo deula. Así que mila esker danoi. Azkenengo puntuan sartzen geha, erreguak eta galderak. Badakau gai bat, ez da, publikotikan, sarreratxo bat nahiko neukeen, piskat kokatzeko. Mutriku naturtaldiak gaurko osoko bilkuran hitza hartzeko eskaera aurkeztu deu. 2026ko ekainaren 25ko osoko bilkuran egindako adierazpen batzuei erantzutzeko. Aurkeztutako eskaera aztertu ondoren, adierazi behar da, eskaera ez datorrela bat mutrikuko herritarren partaidetzarako araudian ezarritako prozedurarekin. Izan ere, herritarren partaidetzarako araudiaren 5. kapituluak 2 aukera baino ez ditu aurre ikusten. Lehenengoa da, herritxarrek edo udal erregistroan inskribatutako elkarteek proposamen bat osoko bilkuraren gai zerrendan txertatzeko eska dezakete. 22, 23, 24 eta 25 artikuluak. Eta bigarrena da, 26. artikuluaren arabera, udal erregistroan inskribatutako elkarteek osoko bilkuran hitza hartu ahal izango deue, gai zerrendan jasotan dagoen punto jakin bati buruz. Aldez aurretik idatziz eskatuta, hitza hartuko duen pertsona eta zein puntutan esku hartzeko duen adieraziz. Aurkeztutako eskaerak ez dugu eskatzen proposamen bat gai zerrendan txertatzeko. Ez da gaurko osoko bilkurako gai zerrendako puntu zehatz bati buruzko esku hartzeik ere. Baizik eta aurreko osoko bilkuran egindako adierazpen batzuei erantzutzea da helburua. Gainera kontutan hartu behar da, 2026ko ekainaren 25ko osoko bilkura amaitzu ondoren, udalako itxura gisa herritarrei irikitzen dien galdera eta iradokizunen tartian, eskatzaileak gai beraren inguruan bere iritzia eta azalpenak emateko aukera izan zoala. Esku hartze hori osoko bilkura amaitu ondoren egin zenez, etzan grabatu eta ondorixoz, etzan udalaren YouTubeko kanalaren bidez zabaldu. Eta oraingoan bere hitza zabaltzea da helburua. Hori dela eta udalak ez doalako inola ere eragotzi nahi eskatzailearen iritzia publiko itxia. Eta gardentasunaren naiz herritarren parte hartzeko aldeko borondatez, salbuespen bezala hitza hartzeko aukera ematia erabaki dut. Bere esku hartzea osoko bilkuraren grabazioan eta udalaren YouTubeko kanalian jendaurrean zabaldu ahal izateko. Baimen hau guzti salbuespenezkoa da. Ez deu aurrekaririk finkatuko eta ez deu etorkizunean antzeko egoeratan hitza hartzeko eskubiderik ekarriko. Mutrikuko naturtaldeko presidente jauna, zeuria hitza. Orduan, mikroa entzutzeko etxetik, bestela ez da entzungo. Ezin, ez dakitx. Alda baja hueneko. Bai. Eta bestela igual mikroa ezin da hartu. Aldezu hartu, Rafa, mikroa.
Bueno, lehenik eskerrak eman, behintzat aukera hau ematiarren, aurreko udalbatzan, azkeneko orduan, jasan gendun kritika handiak, gure ustez estianak estatusena bat gure jokaerakin, eta horretikan gaur idatzi dut puntuz puntu erantzuna, baina lagun honei esker, lagun onak dialako, gomendatu diate ez puntuz juteko eta pixka bat generalian erantzuteko, ez? Zantzigutun, irainak, gezurrak eta zigin keixak zabaldu gendula, eta gezurrak gudakigula, 25 urte daramaguna mutrikuna turtaldean, behin ere ez dugu esan. Eta jakingo gustatuko zaiguke, jakitzia ze gezur, esan deun. Irainak, hori hartu liteke irain bezala, o hartu liteke joera baten deskripzio bat bezala. Nik bialinoan, nik lanean nagoela jasonoan zedra handi baten botatze bideo bat, eta jakin behar da gu goazela arbolarrek babesten 2008-tikan. Eta orduan Josebe zauan alkate, untzan urtien hiltzan, eta gu hasi ginen, pasatu ginen naturtaldetikan, egin gendun plataforma bat, udalean parte hartzeko hauteskundeetan, justu pentsatzen gendulako barne informazio hori guretzat garrantzitsu izango zala, eta guk ezin gendun eskuratu informazio horrekin, eraginkortasuna gehiagolkiko gendula. Orduan Josebekin, orduan zan ezker abertzale ilegalizatuta zegoen, lehengo hauteskundean ez ginen atrebitzu aurkezten, ezien garai onak, eta bigarrenian ikusita zelasi joan portuko obra, erabaki gendun aurkeztea. Ata gendun irosi negotzi, baina jaso gendun bi bakarrikan. Guretzat ilegalizazioko legeak ezoalako existitzen eta tokatzen txakunak zialako bi. Josebekin negoziatu gendun, arbola horrek babesteko eta balioan jarri gendun, eremu horren kudeaketa eta plan berezia egintzan, kolokatzen etxe blokeak justo arbola horrek zeuden lekutikan kanpo. Samielako zubitikan Tamaio arteko lerroan bat, eta bestea Jose Maria Alzibar hasierako etxien kontra. Horretikan esaten gendun guk plan berezia, txartxarrea, honen azala arbola horrek babesteko. Gaur egunean, ikusita zelako askartasunak indijuan klima aldaketa, eta zelako berotzeak jasatzen ari gean, derrigorrezkoa ikusten deu, parke handi bat kereizpeakin. Eta kereizpea arbola handia bakarrik ematen dute. Palito berria jartzen dianak, zoritxarrez, ez dake gaitasunik kereizpea emateko. Eta horretikan, ni bezala jende asko minduzan ikusi zuanean zela jokatu zan. Horretikan esan zan box estiloaren jokaera. Beuren jokaera ingurumen arloan hola esaten dalako. Baina esan inori mintzeko, da batez ere ez daketen zer ikusirik, alderdiko jendea, ez daketen zer ikusirik ekintza horrekin mintzeko. Oan hortikan guk, onik, fascista deitu dela OEH Bildui, o baten bati, o antidemokratiko hor botazien izguztiak, usten dut dala sobrada bat, nire hauan ez dienak egon, eta nire WhatsAppean ez dienak egon. WhatsAppean ere ikasi dut zer dan estados, ez nakian. Nik ez nakian estados zertzanikan ere. Bakarrikan jasonanean bideoa, azkar baten enoan 4 lerro idatzi, eta bidalinoan, eta nire ustez bidalinoan ondo, baina itxuraz, estados zen jarri noan. Ez dakite, ondikan zela indeten, baina azaldu die zer dan. Guk egin dugu alegazioak tramitazio osoari.
justo eremu honetan hendian tramitazio osoak eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu dian guztiari. Ontsa esango izuet, zer egin dugun. Bi 2015an hirigintza hitzarmenari alegazio jarri gendun. Hitzarmena esan zen jabetza lurjabe handiaren jabetza eta udalaren artean. Orduan zen kafe antzokia jartzeko hitzarmena. 2020an konzertazio konbenioari ere alegazioak egin gendun. Gero egin gendun urbanizazio hasierako onespenari alegazioak. Eta batzuk badakizuen bezala alegazio horrek desagertu intzian, nik ordetan eukan registroa eta guztia eta emailez bialdu nizuen, eta orduan esan zen erantzuna. Erantzuna ezeskoa zela esanik, behin betiko onespenari beraztertze rekurso bat sartu genion. Eta zela ezaigun erantzuten eta hemen Inigok askotan eskatu zoanez erantzuteko eta esan erantzuten, Arartekoari eskatu gendun laguntza. Arartekoari esker, 14 hilabete eta 20 egun beranduago jaso dugu erantzuna. Ondako 2 hilabete kontentzioso administratiboa jartzeko. Gure arazoa zer esaten da beti, diru falta. Ez? Gu saiatzen gea beti, honea, eta pazientzia handia daukau, egon gea 5, 6, 7 urte, gauza askotan, baina azkenean, esango deu, mutrikun egin dugun alegazio guztiak eta salaketa guztiak eguneko egunean lortu izan dugula. Baina, kostauta. Esan da baita ere, guk erabiltzen gendu behintzat, puntu nagusi bezala, arkitekto funtzionarioen sinadura falta. Hirigintzako batzordetan, ez dakizen bider esan deun, Foru Aldundiko arkitekto funtzionarioari bialtzeko, eta bere sinadurakin legalizatzen zala hori, baina arkitektoak esango zoan, gauzak ondo egiten gozen, ala gaizki egiten gozen. Baina, inoiz ezako erantzun hori, eta beste puntua da, idazkaria, udaletxeko idazkariak, esakala mutrikuko herri batek behartzuen kategoria. Barakizue horren berri ere. Histori guzti horrek dia deusestatzeko motiboak, causas de nulidad. Baina, karo, hori epai batek esan behar dugu. Eta epaira juteko, behar dezu abogatua, prokuradorea, eta horrek ordaintzeko dirua. Guk ikusita, zela jokatu zen arbolan mostutzekin, eskatu gendun laguntza, eta Podemosek eskaini digu bere laguntza, eta oan kontentzioa sartzea gugaz. Ikusiko deu, ez gendu nahi momentu horreta hau, pentsatzen gendun udalak, ikusiko zola azkeneko momentuan, errazoiak geneukala, baina, bere alde honare badauka horrek. Azaldu bihar deu, hemen jokoan daudela babes ofizialeko etxeak, etxe tasatuak, lurzoro legeak dion ekipamenduak, zona libreak, kopuru guzti horrek ez diala betetzen, eta gure legeak, maturan legarte joan lekegea, baina, madrazo legea deitzen dana 2006an, egin zen lurzoro legea. EAeko lurzoro legea. Bertan, ematen zian 8 urte udaletako plangintza guztiak moldatzeko lege horretara. Baina, udalerri mordoa eta mordoa, 56 ziela, ez zuten legalizau bere arauzizioariako plan generalak, eta Eusko Jaurlaritzak 2015an egin zuen beste lege bat epe hori luzatzen. 15 urte arteko epea luzatzen, 2006tikan 15 urte.
Eta epe hori bukatu zen 2021ko irailaren 20an. Guk gure alegazioetan beti bialtzen dugu juridikoki jurisprudentzia. Eta hoan ere bidali dugu. Eta daukau, ez dakizan Pasaia, buruz nabil, baina Pasaiako epaiketa bat, esanez, naiz eta arauzizioarioak ez dian kadukatzen, ez dian indargabetzen, derrigorrez, 2021ko irailetikan aurrea egin dian tramitazio urbanistiko guztiak bete behar dute lurzoru legeak diodana. Horregatik esaten noan nik, nahi eta nahi ez, beteko dela hori. Baina esan zan, esatizut, 2 minutuan idatzitako WhatsAppa lanian nagoelako. Hori esan da, esan behar dugu, lurzoru legeak sakala deitzen da erderaz disposizion transitoria, eta euskeraz apunta guen dut, xedapen iraunkorra, horrek dia lege batetikan bestea pasatzen danean, moldaketa hori golpean ez egiteko ematen dira epe batzuk. Bauan ikusi dugu, azkeagoko plan berezia 2 urte zeukala aprobatzeko eta 2 urten ondoren aprobatu zala, lurzoru legea entzanetikan. Orduan, xedapen iraunkor bat hor jartzen den batetikan, ja plan generala, plan espeziala, ja kadukauta o irainduta dago efecto de nulidad. Hor, alegazioetan beti ondo azaltzen dugu, baina gomendatu die ez naztatzeko gehiegi lege asuntoan. Baina, bueno, gitxinaz nahi noan komentau, oan gaudela reparzelazioko alegazio hasierako onarpenaren alegazioen zain, oandikan ez dugu jaso, eta horreitikan egintzakun hain larria, lehengo rekurso de reposizion erantzun gabe, eta hasierako onarpenari, reparzelazioen hasierako onarpenari erantzunik gabe, obrak hastia. Gu galdetu dugu Foru Aldundien, baimena noiz eskatu zen errepidia moztutzeko, eta esan zen ekainak 5ean. 10ean, moztu zian arbolak eta botazian arrisko eta burdinazko esiak, eta 12ean egin zen udal dekretoa obra horrek baimentzen. Osea, 2 egun beranduago. Eta niretzat, motibori mingarria da, baina mingarriena da, arbola handi horrek 150 urte hondianak hor, ja ez daukaula. Oan, entera ginen aurreko udal batzan, jabetza berria dauela eremu horretan. Eta jabetza horrek, hemen udalan zuek defenditu zuen bezala, bila izarria, bila marzo, esautzen dena mutrikun, hori bota nahi doala. Eta aipatu zen, ez dakala babesik, patrimonioko babesik. Eta babesa dauka udaleko babesa. Oan, udalak kendu dezake hori. Eta gu ongea patrimonioko jendeakin, eta esan digute, enkuadro dozela, ez daukatela jendeik, abarkatzeko ailatzen zakun eskakizun guztiak. Eta dabiltzatela patrimonioko moltzoak, babesten, hori ikusten dutelako dala garrantzitsuena momentu honetan, baina, bueno, ikusten da, ze balore ematen dugu patrimonioa, ez? Gertatzen da ingurumen arloan bezala ise. Podemosko bideoan agertzen gehagu eremu erakusten eta gero beurak egitente deklarazioak. Deklarazioak potentea dia, remonmantea dia, baina zilik eukatu terreno batek daukanian 140 etxetasatuak eta VPO eta ekipamentuak eta zeditxo behar dian udalai, dana etxe libreak saltzen dienian horren rentabilidadea desberdina dela. Eta horretaz, danok ulertzen dugu. Zorionez o zoritxarrez, honek hartu doan bolada, balioko du, ez mutrikun bakarrik beste herri batzuk ere badauka inguruan, arauak ez dagoatela egokituta lurzoru legeai, eta nik uste
oan pilpilian dagoenez, etxe bizitzaren arazoa, porque arazo handia da, nik uste pila jartzeko balioko dula. Hemen dakat apuntauta, antidemokratikoak ere deitu gendula zuei. Nik ez dakat memoriaiko, bentsat nire ahotan ezileke jarri esan ez dudana, ez? Komentatuko zuen bitxikeri bat, 2023an, otsailean, ni junitzan Donostiako arkitektura eskola, EHUko arkitektura eskola, gertatzen da, azkeneko urtetako ikasleak, jendeen eskakizunai, jendeak eskatzen doanean proiektu bat o laguntza bat, beurak erabiltzen dugu eskaera hori beuren proiektuak egiteko. Eta ni junitzan, da aurkeztu nuan, Azkiaga eremua parke bat izendatzeko, zelan beharko zian sarrerak, lau ala atzeko zelan beharko zian desmonteak eta zuloak konpaginau, eta gustauzakuen asko, eta etorri zian mutrikura eremu ikustea. Juntzien etxea, eta eskatu ziguten, enkesta bat zabaltzen laguntzeko, jakin nahi zutelako, herritarrak ze iritzi zaukaten eremu horretaz. Handikan biunea, deitzu zian arkitektura eskolako irakasleak, galdezka berse pasatzen zen mutrikun. Enkesta horren bitartez, aliautzakuela irainak, insultuak eta ikasleak beldurtu intziela, eta lagan behartzeuela hori, ez zintzeuelako hori jasan. Eta hor gehatu zen gauza. Eta hoan esango dut, benetan min eman zian gauza bat, esan zia zuen, nik ez nola galdetu, ondela 2 urte, malenetan etxea errezanen horren berri, eta ez dakit nundikan eta zon hori, baina nik arduratu nahi horretaz, gure taldean ongi izaten dozen jendeai galdetuz, eta baurai galdetuz. Porque kasualidadez, hor bizizan jendea apreziatzen dut, eta zautzen dut. Eta zuzenian, jakin izan dut. Baina, bueno, ikusirik mutrikun basogintza politika garapenetik eramaten dela, gustatzen ezatzuen alderdi horrek proposatzen doan bezala, eta ez da eramaten ingurumen aldetikan da ekologia aldetikan, askotan aipatu izut, zela mutrikutikan 1 metro baino gitxio, arauen kontra daukaula eukalito landaketa bat. Eta eukalitoa daka azala soltatzeko ohitura, genetikoki azala soltatzen dugu. Eta zute bat datorrenian, azal horrek azten dia egan antortxak bezala. Eta egoiziekin tokatzen bada, hor goian dozenak, noa jongo dia aldezarrea, arrisku bada, eta arbolarreia badake mostutzeko garaia eta tamainoa, eta nik uste hortikan, zuek ekiditzeko pauso txiki bat eman dezakegula. Eta aipatzen den, nik zuri aipatzen dizut askotan, xagusarrak eta zorbeltzak eta hankomenduan bizizianak beurentzat oan obra berritzen denean kaxak eta sistema asko doz jartzeko. 2023ko abenduan, Next Generation dirua jasotzeko, hemen etorri zen etika mozio bat, zan korrupzioen kontra eta ingurumenaren alde ez dela egingo esanez. Eta horren arabera, danok esan gendun baetz, eta gero, esaten baldin badeu, ez deula ingurumenarei kaltein, kaxa horrek kostatzen dia laupesta, ez? Eta da hori kontuan hartzeko bakarrikan. Amendak eta punteuta. Etika eta jokabide kodea mozioa esan. 2023 abenduaren 28an, inuzente unien. Bueno, bintzat, nik uste jende askok lehen kalean paratu itxena eta esan ditxena fascista zela deitu leiken beura, eta beste, hau entzutzen badeue, jakin dezatela horrela ez dela, eta zergatik esan dan, eta ikusiko deu, kontenzizioan, reparzelazioen erantzunean, ze erantzun dagoen, eta guk esperantza ez dugu galtzen, eremu hori udalak erostia,
eta esango dut gure intentzioa bainez ez dela esan inor lapurtzea, ezautu deu, kasuak, oso gaizki pasaduenak zeukaten guztiak kendu eta piso bat erostekore esakuena alau, eta guk hori inoiz ez deuenko, baina oparitu ere inoiz ez deuen nahi ezarrein, ez? Tokatzen dena, bakoitzai. Eta nahi luzatuko goixo, eskerrak eman, nik uste zehose argitu behar badet galdetu, eta nik uste nahiko argia esan nahiela. Eskerrik asko, Rafa. Bai, nik, ez dakitxe, hainbeste gauzan artean ere ez da erreza. Nik pare bat gauza bai, nahi ditut argitxu, eta dudai gabe gaixakin jarraitzuko deu, batez ere hirigintza batzordean, aurrekoan izan genduen, eta, bueno, asmoa zan gai hau tratatzea, eta, bueno, entzinaten etorri, baina iraileko batzordean jarraitzuko deu. Zalantza danak argitzen, eta, bueno. Hasiera baten hori, nik neure hitzak dira, irainak, gizurrak, zikin keixak aurreko plenuan, neukezanoan hori. Iraina, iruritzezat, Espainiako alderdi ultrasko indar batekin konparatzia. Eta alderdi antidemokratiko batekin. Iraina, iruritzezat. Eta gizurrak ere, ez dakit, nik irakurri noan estado, no estado, batetikan, diario baskokoa zen bilurra da kaula parte hartze prozesua, eta orduan, zela badakigun, laste geure arauak martxan jarri behar ditugula, orduan toda letxe jarri deula martxan prozesua, eta benga, hola arauetan ez da sartzen, eta listo, libratzen gea. Hori gizurrara. Dago, bilurrik ez dakau bai, biztutarakat ez dakau bilurrik parte hartze prozesu bai. Eta esan izuen bezala, iraian ados baldin bagoz, danok aurrea parte hartze prozesuakin. Pelotazo urbanistiko, da Podemosen hitzak izango ja, baina pelotazo urbanistikon barruan, lau puntu horrek beste unian ere esan iztxun, lurzoruaren rekalifikazioa, espekulazio urbanistikoa, onura pribatua handixak interes publikoaren kaltetan eta gehienetan ustelkeria edo mesede tratuen susmoak. Hori ere gogorra, tragatzeko. Eta eskutuan gabiltzela, Rafa, eskutuan, ez daki, hori ere, ez dakitxe egisa dan. Gauza batzuk ez ditugula ondoen? Seguro. Da perfektuak ez gehala, o ez nahiela? Seguro. Baina hortik eskutuan nabilela, nik hor interesik ez dakate, nik hor ez dut bostetxen eretzatera mango, hori argi auki. Gero baina inoan esan ere, hemen sartu dezunean registrotikan solicita participar en el pleno, durísimas acusaciones vertidas contra Mutriku-Natur taldea y concretamente contra su presidente en el pleno del 25 de junio del 26. Durísimas acusaciones geure kontra ere asko ikusi gendun hor. Baina nik inungo momentuan ez noan aipatu izenik, eta nik ez noan esan inungo momentuan presidenti, gaina ez nak izan zinanik ere, momentuan ez nintzen kontura, usanan Natur taldeko kide bat. Eta gero mai hontan erten zoan izenak, baina ez guk, ez nire alderdixak esan da, hori ere argi nahi noan utzi. Etxe bizitza babestuak, benetan esate izut, zirrikitxo bat baldin bado, hor guazela. Eta 2021 bateko, lehen esan dezuna pasaikoa, esan dezu, pasaiko kasua, pasai. Eta derrigorrez zein bihar baldin bada hor jungo gehala. Hor jungo gehala. Ze argido, etxe bizitza babestua bihar ditugula. Nik nakan entzun da, plan berezixa aldaun biharko litzakela, aldaketa puntual baten biharko litzakela, da hori zanoan aurreko plenuan, niri hola trasladatu die. Eta ez eozeinek, abokatu batek esan ditxori. Orduan, eozein zirrikitzu ikusten baldin badegu ere plan berezi hori aldatzeko eta lortzeko hor jungo gea. Eta bestela, honen bitxartez, ere bai. Gure lehentasuna dudai gabe dela etxe bizitza babestuak. Hori argi dakau. Eta beste proiektu batekin ere hor gabiltz, ere ordukua, eta aukera bat ikusten baldin badeu, plan aldaketa puntual bat etxeko, hor lortuko ditugu aldaketa etxe bizitza babestuak. Ez dakit noa jauko gehan, baina horrekin ere bagabiltz, eta horrengo hirigintza batzordean emango deu horren berri. Ze geixo.
Bai, Bila Marzo, Bila Izarria botatzeko asmoa esan genduen, hori momentu baten, esan eban ez, bileran egon ginela promotore berxakin, eta momentu baten beak aitzatu zoan, besteik ez. Guk ez genduen onartu, eta esan zoan hori ere botatzen baldin bada, igual gelditzuko da, horko espaloia, ez da gizai barak izan. Hori esan zoan beak, baina esana besteik ez da. Eta, bueno, ez dakitxe, igual, zeuge jarraitzen badezu, Bai, bueno, nire aldetikan, ez da, hemen ikustezun taldiak aber zer da gaun eskutatzeko. Nik, hainizek esan zuen bezala, azkenengo plenuan ikustet, askotan transparenti isegela. Bai? Porque batzordetan esateu dana botatzeu, eta ero konturatzen gai, atutzago WhatsAppetik anaura dela, bestia dela. Da askotan, horretxen, horixe pentsatzeu, transparenti isegela. Hau esan da gugarbidak hau, amendikan, behintzat zer lan nahi deu nahi. Eta lan nahi deuen herrixai da herrixantzako. Gaur bertan, amentxe, onarturia bi gauza. Bat, etxeko diru laguntzak eta bigarrena eskola kirola plan estrategikoa, herritxarrei beira. Orduan hemen okultismoik ez du. Gero esaten zue, ekologia. Zuzte zue, gu ez gala ekologistak ala? Gu ez gala ekologistak? Calentamiento de la tierra. Zema biderezketan endugu bixo calentamiento de la tierra entxio. Zema biderezketan endugu. Eta, klaro, askotan, ez ezke parito batzu sartze zue. Nire bigune, ez, banatu. Lehenengo da behin, basua da landagunia. Eta bestia, binioak esan duzuan bezala, herrixa. Basua da landagunea, bai, eta nikoi 2008 urtea, mutrikon, 28 hektarea landatu zian, eta 86 hektarea moztu. 86 hektarea. Ez da itxarnoa jatze zinaten 2008 urtean, baina esan bakarri ikustea, zelako kalbak ikuste zian mendixan. Eta 1,75 landaketianak eukalitua zian. 1,75. Gaur egun, eta beti datuak eskuetan hartuta, mosketa dia 14 hektarea, eta landaketa dia 1,5 hektarea. Eta 1,80 dia autoktonuak. Eta gero esartuko bat diskusio horta. Baina gero, eukalitu, baina netzat importantia, lehen esan dizu eukalitua, por supuesto, ez jo jaingo eukalitua ze arazo dakan ba. 2022 urtetik eukalituik ez da landatu mutregun. Ez da landatu. Eta beti esateten bezala, datuak inizketan enbiar dira. Hirigunea behira binioak esatezuan bezala, bai, por supuesto, indartu behar duela hirigunean arbolak eta. Eta nidaki dala, amenen dia hirigunean bat, konbenduko arbolia mosketia, eta uste gainea, hirigintza batzorde batin zeuri personalki galdetu nizun. Rafa, zengo arbolo horrekin? Porque zagan txosten tekniko bat esaten arbolia, usteltzen zagoala, daukeria zagoala, arriskutu zagoala, da zeo komentazio gainea, horro obra doz eta esan bezala, tratamiento txar bat eman zako arboliai, baina esaten ginen, azkenian, konbendua, mendikan aurrea, jendibiliko da, ez da lehen bezala, ez zagoala pasoik, eta hori arriskutzik uste zala. Bigarren nahi guztet zala, kutsa aurreko arbolia, juntzan aztian moztu dala. Horrek ere bere historia daka, baina azkenian regenerazio plan baten gora hortako. Eta hirugarrena endana da, nidaki dala, bintzat, eta ikusi detena, atxukaletikan, moia dijua zen, kamino berri izaten da nere muan arkazisa moztu dia. Niri esaten guztauko, arbolaren azpixan loetxia. Ez galdetu ez zela hauzoku bai. Aizi etxe zoanean, zelezin lorik endeote zian. Baina bakarrik ez da moztutzia. Eta baina ere jakin, azkenengo 2 urtetan, o 3 urtetan endianak. Artzainarrekan, 1.200 zuai zartureu. Hormolako potzuan, 30 zuai zartureu. Gaztainetako igoailua, berri dana, zartureu beste 5 zuaitz. Eta arbeko aurreko gunean zartureu 4 zuaitz. 1.300, 30, 5 eta 4. Orduan, guri esatia, arbola moztutzeu eta palitua zartzeu, ez da gizen bat arte. Gero igual zuri ez datzu guztauko gudakan politikia horre lotuta, baina garbi dakauna da, eta benetan esatezut, nahiko garbi dakaun zegoeretan dauan, eta zelako arazo dat horren etorkizunea, guk alden eurrixan arbola segitxuk eusartzen.
porque gure konpromisua garbi dalako horrekin. A ver, 2007ko arauzu zidaizutan, UB bat askiago esaten dago, criterios generales de la consolidación de las especies arbóreas de mayor interés y porte, remitiendo el desarrollo del ámbito al plan general. Plan generalak, gero egun esaten da benara, desarrollo dicho criterio, la memoria señalada que la ordenación pretende conservar las especies arbóreas relevantes y el plano de ordenación identifica gráficamente dichos ejemplares dentro del diseño de los espacios libres, dentro de los espacios libres. Horren edo esan, eraikina, espaloia, ero hori dan markaten daben planuk, hortik kendu inbrezela. Beste guztik, libre indazenak, beste itzen dezela. Horre bitzen dago, informe, eta gero egun 2008an, ekuik genuen informe bat ekuik genuen, de jardineria 8a, ekuik genuen hori, analiza el estado del arbolado y propone las actuaciones a realizar, recomendando la tala de 4 ejemplares. Hori txostena goxean da, eta hori. Gero egun bitzen informe técnico A24 MU 032, vale, aprobación definitiva del proyecto de urbanización. Se establece como condición que se procure mantener el mayor número posible de árboles, pero siempre dentro de las zonas libres. Horren nahi dago izan, claro, eraikina inberdan lekun, urbanizazio bat erabateko besteko inberbara, kendu, libre eta zen lekun, arbolak bertan mantentzen diz. Eta holan da. Haminaz, txosten teknikuk hor da ez. Boi, nik amaituko dut azkenengoko aluditu bezala, ze fascista ditu zenigutela nik komentatu noan. Egixe esan, gustoko zitzan, azkenengo plenuan gaur eukiesun tono berdina eukitzia, eta esatia berotasunean, lanian zinala, eta igual idatzi zenula, eta zenula nahi ez dagoan jarri, eta nahi gabe guzti hori, ze orduan, gaur hemen agertu esun tono tranquilo hori, eta hain, ez dakit, biktimista puntu batekin, barreta burlazian. Ni izketan nagoenean, eta hori YouTubeen grabauta do, zeu eta zeure albuan zabanak, bixak zinaten, barreta burla itzen, nik esan nuanean, barkamena eskatzeko. Gaurkoa, ez daki barkamenea iritsi dan, ze barkamen hitza ez dugu entzun, baina, bueno, beste tono baten dago. Orduan, gauza bada, kamarak aurrean dazkaunean, zer nola aurkeztegan, eta zein dan gure teatralizazioa, hemen gozenak askotan bihar izate duguna kamarak aurrean dazkaunak, eta beste gauza bada, atzian gozenean barreta borda egiten. Orduan, onartzet, ulertu nahi dut barkamen modu bat aizala bialtzen zure berotasunean lanian, justifikazio hori. Gustauko litzak ere bai, urrungo gotan bai, tono horretan agertzia kamarak naizta ez hona aurrian. Ez dakiz ez suspikazia dan amen, baina aurreko idazkariekin ere berdina. Ez que guri esaten digunean gauza rekurrenteak barre batetxea barre zehotia, eta konturatuko zean bezala, zue ontzanean izketan, danok egon geha, zer iso atenditzen, eta inungo respeto falta gabe, eta alginan egon, egotrez azten bezala. Eta hori, momentu horietan, eta ez da hurrengo aldixa, eta ez bigarrena, alkate Andriak eskatu zizun mesedez hori ezitzeko, gero nerekin egin zenuten, Joseba idazkari horiakin ere askoten indezue, eta ez da lehenengo arliz itezuena. Eta igual dan tik nervioso badakazuela, baina hemen, izketan zozen momentuan, egotia jendia publikoan horrelako jarrerakin ez da gozua. Eta guk errespetago dizugu, ixe honetan, ez dakit ordula orden izketan, tein horrez da egon barreta burla itzen. Zat, algen un aukera hori auki, eta gaur geixo da planteatu indet taldian, esatea, ingo deu jokaera hori, ikusteko beraiek zertan dan. Igual momentuan zoste hor eta ez azte konturatzen, baina egisa da, hemen aurrean gozen jendiantzat, izketan zozenian, pixkat, ez dala gozua. Besteik ez, ikuste malima ezue, jarrera hori eta hori esan izana, zuegentza dala, emategu jendiai min o ofendituta sentitzenean, desate zaizuenean, esan berra, ostras, barkatu, ez gea konturatu, eta punto, eta hor bukatzea, ez da binungo arazoikan. Danok konfunditzegea, alkatiak esan du, danok konfunditzegea. Baina ezke gaina justifikazia, joder, Rafa, aizaten nahi geha, zuen hitzak eta zuen moduak, batzutan, hemen dozen jendiai, ez guri bakarri, beste batzu ere bai, pixkat minduiteuela, esan, ez dugu helburu horrekin, barkatu, ez da izer pasatzen, barkamena eskatzea kristona da, besteik ez dut esaten.
Eta zuizketan zuzen bitartean, oain ez nahi dedikatuko saioa egin, Aitorrekin jiji, jaja, juju egotea. Errespetua gaitik, besteik ez? Bakarrikan ez dut uste, hola portatzen gehan ikan, baina gudakau historio bat, eta barkamena eskatzia rekurrentea da, lehen ere gertatu zen, eta ertetzia barre txiki bat horrekin, baina ez da barre insultatzeko, bada reazio bat, ez? Eta bueno, bintzat ez da borrau, ez, udal batzatikan puntu hori, lehen gertatu zen bezala. Bueno, hauan, zehitzuko dut, esanez, ez dakau ezer eskutatzeko, esan desunean. Bai Xabi eta bai Inigo, udal batzat bat, eta bestian ere bai, beti galdezka, nobedadei bado Askiaga eremuan, nobedadei bado, eta ez, eskatu zatzue baita ere, jabetzakin bilerak etxentzuanien udaletxeak, nahi gendula horreon bilera horretan, geuk ere tanteatzeko eta jakitzeko hori. Guk hiruku ere proposatu gendun, eta bildu ginean, eta gure idea zan, enterau ginean Marsoneko bostanai arrebak saldu nahi zutela, guk engendun horrek elpiko dugu 25, gehi 115 ematen doana beste jabetzak udalai, gehi errepideak daukaunak, berra jatzen gen 150. Eta gure idea zan, Marsoneko pusketa guztia erosi, hemen Fondaberri nentzan bezala ondala urte pilua, beurak bizitzen dian bitxartean, edade badaukate, zuek aprobetxau da disfrutau etxea asko maitxe zeuelako, eta guk erosiko dugu etxe hori, merkatuko prezioa baina asko zen merkeago, eta gure atzetikan etorriko na, erabakiko dugu zerrein eremu horretan. Baina hori esan nahin. Eta horreitik zan eskutatzeko, ez, nik gaina inize zurekin duda bat behar ez dakat, siniste izut, zatezuna. Baina, zuzmuere badakat, irigintza igual beste batzuk ere manejatzeguela, ez? Porque lehen etxentzan hilabetero irigintza, eta oan, ez dakit zenbatea tokatzen da, baina erdira bajatu da, ez? Eta zuek ere ekologista lehenengo esango dut, herritarren alde, nik uste, zuek, EAJ-koak guk, eta kalien dagoen danak, hasiera baten, danogoz, onura publikoen alde. Baina, karo, guk ikusi dugu, angula babesteko mozioa, galtzorien dagoen espezie bat, ze bozkatu dan. Eukalitua debekatzeko mozioan, ze indan, bueno, luze jongo nintzen, baina ez da hori kuestioa. Kuestioa da, arbola oso ondi batzuk bota diala, galera itzala esan dela herrirako, eta mutriku dela, herri bakarra, nik ezautzetena, lan forestalak, garbiketak, etxiturak, arbola landatu, euneko ordaintzen duela. Eta niri hori ondo irutsuko zaten, espezie autoktonoa balira, eta etorkizunean danon orurako esango zala. Baina, hemen berdin-berdin finantziatzen dira, kriptomeria landatzen duenak, itxaspinua landatzen duenak, o sekuia landatzen duenak. Eukalitua eta robinia akasia ezik, danak subentzionatzen dira. Eta orduan, eta diru asko esaten da, urtean zihar. Gu lehen eskatzen gendun 2 euro herritar bakoitzetikan, udalak lurrak erosten juteko, eta iruditzen zan, kostatu zezakun, igual 4 urte, ez? Diru hori terreno baten finkatzea. Oan, 40.000 gora da, ematen dana, ez? Diru laguntzak. Berago, bueno, iazo. Eta gu ez gozamen inoi xirikatzeko eta izorratzeko. Alderantziz, guk bialtzen dugu, ikusten dugu nian boletinean diru laguntza bat agertu dela interesantea, bialtzen dugu, irigintza, tokatzen da sako nahi, propositibuak gea. Eta lehen esan dugu, pazientzia dakau, 7 urte, lortu arte gauza bat, baina, bueno, eta pentsatzen dugu, etorkizunako horrengo dela. Eta ez da gu gozela inon kontra, alderantziz. Baina, karo, guk ere, gure bioz txikixea eta guk ere baina hartzeu. Ulertzen da zeuek ere hartu zuela, Baina, bueno, azkenean ematen doanak hartu itxeu. Eta hartzen doanak eman etxeu. Hori hala da, eta admititxun behar da, eta badakigu zerran joko hau. Bai,
eskutatzeko ez dakau ize, dudai gabe. Eta aurreko jabiakin, esan dut, ez dakiz emat aldiz, berriz esango dut, 2 bilera ingen duzen, bat, lehenengoa, hortan beste bi zinegotzi ere basozen nerekin, eta ingen duen lehenengo toma de kontakto. Eta hirigintza batzordean azaldu gendun, beak esandako dana. Bigarren bileria izan zen, bilera online bat, birparzelazioen gaixakin, eta hor nagoen neu bakarrik. Beurakin, eta berriz, ere, mai gainean jarren isuen, gure naixak zeintzuzian. Eta esandako dana, esan izuen, berriz. Zeuekin, elkarrekin ez gehala batu, bale. Baina eskutau, izez. Berrixakin ere, beste gunean esan izuen, hori oango gauzia da. Ezke berrix ere oango gauzia da. Eo nahi behin, eta esan izuen, iraietik aurrera jarriko ginela. Igual hirigintza batzordetik eraman biako dugu, ez dakitx. Guk eskaerian goixeu, danokin batzeko, baina ez dakitx. Da igual hirigintza batzordetik eramango du, baina ezke hirigintza batzordetik eramatiak ere ez dakiz etxarrik. Zenikan dana esango dut, argi euki. Eskertzei zut esatia sinisten diazula. Neri tokau zaten alkate kargu hartzia, hola, pixkate golpian, eta alkate karguakin batea hirigintza batzorde burua. Hirigintzan, zeuek ikusten dezu, zenbat ulertzen duten, planuak ikusten dezu, ipintzen dezuenean, mai gainean, da izestetenean ikusten da beti nabil galdetzen da hori zer da. Baina nabil ikasten asko, eta batez ere elkarbizitzan noi ikasten asko. Eta dudai gabe ez dakatela inorratzetik. Ez dakiz zeinekin zozen pentsatzen, baina kendu hori burutik. Ze hirigintza batzordean, engo deu geuk erabakitzen deuna, ez nik atzetikan inor dakatela eta beak esaten ditxena, hori argi euki. Sekule ez nahi izan olakoa, sekule ez dut euki inorratzetik eta ez dut eukiko. Eta hori badakizu Rafa, nik uste badakizuela. Eta, horixe, nahi noan esan, beste ikaz. Bai, bueno, ez dakitz gai honekin, Rafa, beste zeuk, ez? Ba, eskerrik asko zeuri ere. Eta, bueno, erregun galderatan publikoa eman diot hasieratik hitza, baina, bueno, printzipioz, geu ere bagea, ez dakitz gai bat o zeo badauan, egon, maitxik? Ez, bale, ez dakazu ezkeria inda, baina, venga, mikroan jarriko zea, ala maitxuko dut plenua eta gero esango duzu. Ez, baina ezatzu entzu, bale, amaitxuko dut plenua. Bale, bueno. Bueno, amaitxuko dugu orduan gaurko plenua, ia aurrengo plenuak bizkat lasaixo dian. Eta, bueno, lehen saioak esan duan bezala, bueno, ondo pasau danon malenak, eta ia danok umore honian pasatzen daun. Eskerrik asko danoi.